gurtzabaletan esnatzen da gozetuta, bere eskopeta salirekin. Eta orain bat ikustean, zetik joaten da ehizatzeko asmoarekin. Baina, galdu egiten da. Ilabete batzuk lehenago, Euskal Herritik Ameriketara joata pentsatzen dute Peio eta bere laguna Michelek. Bordelera joaten dira itsasontziaren bila Ameriketara joateko. Lehen makurarekin aurkitzen dira, Euskal Lapur bat, eta honek diruputxa da lapurtzen die. Zutatako dirua lortzeakoan, beti molestatzen dago hiru mutilei. Bereietaz bengatzeko, Peio eta Mikel korrika alde egiten diruarekin makurra atzetik. Ameriketara iristean, hiru lagun hauek lan kontuengatik banandu egiten dira. Zertan egingo dute lan? Berriro ere elkartuko aldira? Zer gertatuko da makurrarekin?